Bai. Etxaldeon, hasiko gea ekainekoiko osoko bilkurakin. Lehenengo puntu bezala, azkeneko udalbatzarran akta zirriborron onarpena, ezakit akta zirriborruz komentario daukezuen, edo bestela bozkatzea pasako gehan zuzenen. Aldeko bozka? Zer berri zen? Ez que bik bate hitzen dira zuetxoen. Zuetzea hon, etzen den? Lehatzen, ja. Bale, itxoen beroa da, ez que ja ezin dugu. Orduan bost eta iru, lau bakarri joan handertatzea falta. Bale, listo, onartuta gehatzen da. Bigarren puntu, udalaren eta meneko sozietaten diru laguntzen plan estrategikoaren lehenengo eranskinaren aldaketa onartzea. Bai, hemen maiatzean ere ekarri gendun aldaketa bat, hemen esan aurretik ere informazio batzordetan azaldu gendun, baina proposatzen den aldaketa da zuaiztik jasotzen duen diru laguntza lerro hori igotzeko proposamen bat, azkeneko urtetan ez da igo, zuaiztik jasotzen duen ekarpena beraien ekintzaketa egiteko, eta orduan ezinbestekoa da lehenengo plan estrategikoa aldatzea, gero beraiei ematen zaion diru laguntza hori eman ahal izateko, orduan aldaketa horregatik planteatzen da. Por nuestra parte, vamos a votar a favor porque entendemos que es una adaptación que se hace de la subvención para ponerlo de acuerdo a la realidad que ahora mismo vive Zuaizti. Guk alde bozkatuko dugu arrazoi berberangatik. Inberra dau, eta jazta. Orduan, bozkatzea pasako gehan ez da esan dezuen, aldeko bozkak. Bale, hau batez onartuta gatzen da. Bale, onartuta gatzen da bigarren puntua, hirugarrena pasako geha, Ordiziako udala eta Majori Kiroldegi SL-ko 2026 garren urteko plantilla organikoaren bigarren aldaketaren hasierako onarpena eta lanpostu zerrendaren hirugarren aldaketaren onespena. Bai, hemen informazio batzordetan azaldu zen bezala, hiru aldaketa die planteatzen dienak, alde batetik ingurumen teknikariaren plazaren sorrera, denbora damakigu, pixkate lan honekin, eta badakarkigu, zentzu honetan aipatu bakarrik funtzioetan bi komentatu gendu, baina bi egokitzapen txiki bai planteatu ditugula, Ordiziaroinek Podemosek egindako pixkat zehaztasun guztietan sartu gabe, baina batez ere sensibilizazio parte hartze kanpainei dagokionez bai zabaldu da espektro hori azalduz horiek proposatu, koordinatu eta garatu beharko ditula, eta gero baita ere espersio zehatz bat kolaborazio mailan bai arkitekto teknikoarekin da irigintzan material arriskutsuen tratamendu guztian izan amiantoa edo beste batzuk ulertzen dugu beste funtzioak edo zehaztapen guzti horiek ere sartzen diela modu orokorrean zeudenetan, baina bai zuzenketa txiki horiek egin nahi ditugu pixkat argi gelditzeko zuek planteatzen zenuten guztia, baina ontzean beste funtzioak eta berdin gelditzen dira, eta hor zegoen beste jardunaldiko zuzenketa hori ere egin da. Hori izango litzateke bat, bestea da bere garaian gizarte zerbitzuetatik gizarte langileek egin zuten errebisio eskaera bat, hori bai balorazio batzordetik eta antolaketa batzordetik pasa zen, eta hor egin dira aldaketa batzuk, rebalorizazio edo berraztertuta bere garaian zuten balorazio hori, eta azkenik honen ingurun ere hitzein deu, urrengo urratsa, askotan hitzein deu zein izan bardan alotza aurreskola partzuergora pasatzeko prozesu hortan, lehenengo alako erdibideko urrats bezala eskatu zitzaigun udalak barneratu hartzitula langile horiek, akizu udalak ezin dula langilerik barneratu bere lanpostu zerrendan edo plantilla organikoan ez baldin badago, eta orduan planteatu aldaketa hori egiten dela. Orduan, horiek dira berez planteatzen dian hiru aldaketak bai lanpostuen zerrendan eta plantilla organikoan.
Por nuestra parte, pues ya lo ha dicho el alcalde, el expediente contempla la creación de una plaza para técnico o técnica de medio ambiente, que es una medida que venimos defendiendo desde este grupo. También se incorpora el tema de las trabajadoras de Alocha para su paso al consorcio y asimismo entendemos y vemos razonable la propuesta que se hace para incorporar las medidas organizativas también que está en el expediente y por ello nosotras vamos a apoyar esta propuesta. Bozkatzea pasako ga 3. puntua orduan, aldeko bozkak? Hau batez onartuta geratzen da. 4. puntua pasauz, Goierriko eskualdeko udalen eta Goiekiren arteko lankidetza hitzarmena tokiko enplegu eta garapen planen arloan. Zentzu honetan, bai aipatu genizuen baita ere, aldaketa bat datorrela enplegu planei dagokienean, eta hor, hausnarketa bat egin dela Goieki mailan, Gipuzkoa mailan orokorrean lurralde mailan egindako hausnarketa bat, ze dagoeneko Oarsoaldea eta beste eskualde bat ari dira plan piloto bezala garatzen eskualde mailako enplegu plan bat egitea, eta zentzu hortan, naiz eta derrigortasuna edo bete beharra momentu honetan behasainek eta ordizik bakarrik izan, 10.000 biztanletik gora dauzkagulako, hor bai ikusten da eskualde bezala garatu beharreko plangintza bat askoz ez eraginkorragoa izango dela. Goiekitik ere badira urteak esparru hortan lanean dabiltzanak, oraintxe bertan ere Alpes bidez eta egiten ditugun urtero egiten ditugun deialdi horiek ere Goieki bidez koordinatzen dira, eta hor ikusiko duzuen bezala Goieki osatzen dugun Goierriko 18 udalerrik izenpetzen dugun hitzarmena da. Eta hori, esan hitzarmen horrek gure kasun, beste kasu batzutan ikusi beharko da, baina guk Eusko Jaurlaritzatik, bai ekimen hontara guk eta behasainek momentuz oraingoz, gero txikiagotara ez dakite zabalduko dan, baina bai jasoko ditugula diru laguntza batzuk, eta hori guk bai hartzen dugun konpromisoa da, helburu hontarako jasotzen ditugun diru laguntza horiek Goiekira bideratzea eskualde mailako plan hori implementatzen juteko. Antza, hori esan zaigu, lanketa egiten nahi da, baina badirudi izan behar dela dinamika eta paradigma aldaketa bat, eta ematen duenagatik funtsetan ere bai jasoko dugula baita diru gehiago, eta hor bai espero da, bai Goiekitik, aurretik alde batetik insertzio mailan egiten nahi dian, bai Goierriko eskolekin eta bestela egiten nahi dian prozesu guzti horiek barneratzea, badakizue ikastaro ezberdinek daudela izan zaintzan, ostalaritzan, lore zaintzan edo mantenurako, hoi pixka bat bideratuta etortzen zaizkigun migrazio mugimenduetatik etortzen pertsonari begira eta berezik sortu da beste bat oinarrizko ezagutzak emateko, baina gero beste aldean ere badago enpresak ere geroz da gehiago demandatzen ari dian formazioetako bai eskolatik edo bai unibertsitatetik ateratzen dien perfilak. Hori dena biltzeko plan hori egingo da eta hitzarmen honek hori jasotzen. También estamos a favor, estamos de acuerdo. Creemos que sumar esfuerzos y hacer un plan que nos una como comarca, pues lo único que va a traer es beneficios y que de esta forma podremos de alguna manera responder mucho mejor a las necesidades en cuanto a nivel laboral se tengan en el municipio. Por lo tanto, votaremos a favor. Guke alde bozkatuko dugu, azken finean legeek eta joko arauek hola inberra da hola ikusten dugu, eta, aurrea. Aldeko bozkak orduan? Hau bat izan hartuta geratzen da gure. 5. puntua pasau, Goierriko Herrien Ekintza Fundazioaren estatutuen 3. artikularen aldaketaren onarpena, bere helburu eta lurralde eremua arautzen dona, eta patronatuko batzordekideen kopuru handitzea berrestea. Hemen informazio batzorden, aipatu zen bezala, berez, plenoaren nola gu Goierriko Fundazioko kidegean, estatutuan aldaketa edo zein aldaketak eskatzen du,
kidegean udalerri guztitako plenotatik pasatzea, eta horregatik dakarkigu honea, berez estatutuen aldaketa suposatzen duen puntua hori da, 3. artikuluko hori, egie da, hori artikulo generikoa dela, baina helburu edo arrazoi soziala definitzen dona da, eta, badakizue, bai Goierritik sartuta daude ziklo, plangintza, diru laguntza ezberdinetan, eta egie da, azken boladan, arazoak edo bai uki dituztela, batzutan agian etzalako espreskia azaltzen arrazoi sozial hortan fundaziokoan eguain sartu deuna, ikerketa aplikatua, garapen teknologikoa, berrikuntza eta ezagutza enpresa eta industria sarera transferentzia. Orduan, beharrezkoa ikusten zen, aurretik zegon helburu guzti horiei, badakizue, baina heziketa, irakaskuntza gradu eta genero guztietan, prestakuntza eta garapen tekniko eta soziala eta enplegua sustatzea, eta gizarte bazterketako egoeran dauden edo egoera horretan izateko arrisko duten pertsonak eta desgaitasuna duten pertsonak eta gizarte lan horretan desbantailan egoera bizituzten pertsonak laneratzea, batez ere Goierriko eskualdean, hori da zeukan estatutan jasota zegoena, eta orduan horri egie da, bai ikerketa eta teknologiaren zati hori falta zitzaiola, eta horregatik Goierritik bertatik egiten den proposamena hori da, baina, esate dizuet argi eta garbi da, aukera eukitzeko, sarbidea eukitzeko programa eta diru laguntza ezberdinetan, izan Europatik, estatutik edo datozenetan. Bai, orduan, horietan baldintza bezala eskatzen da fundazioaren helburutan hori agertzea, eta horregatik proposatzen den aldaketa bestea da. Eta beste zatia planteatzen zana, nirek esaten zuen bezala, patronatuko kideen aldaketa hortan, ez dakar momentuz behintzet estatutuen aldaketa bat, ez dira estatutuak aldatu behar, baina Goierritik bai adierazi da, fundaziotik nahi zala pixkat udal guztietan azaltzea, o udal guztiek behintzet jakitea zertara datorren aldaketa hau, zuek jakiteko, hau bizitzen nahi geha bai Goiekin, Goierri Fundazioan eta bestelako erakundeetan, estatu mailan goratzen zeate, krisia eta etorri zenean, batez ere hor aurrezki kutxa eta sozietate asko zeuden porrote egin zutenak, eta hor legaldaketa bat etorri zen, eta momentu honetan administrazio publikoetatik zintzilikatuta dauden erakunde edo sozietate ezberdinek nolabait beraien zorra edo beraien egoera finantzieroa zintzilikatu behar dute, partizipazio handina daukan udala edo diputazioa edo dagokion erakunde publiko, administrazio publikoan, eta kasu honetan, egia da hori behasaini tokatzen zaiola. Azkeneko urtetan, horrek Goierri Fundazioa ez da erakunde txiki bat, eta behasaingo udalari, egia da, geroz eta arazo operatibo gehiago eskatzen dizkiola, plan ekonomiko finantziero bat egitea eskatzen dioten gabe, eta orduan, Goierri mailan bai horra aztertu da, 18 udalerri gaude, orduan hor bai planteatzen da, enpresen ordezkaritza patronatuan 17 enpresetara igotzea, eta gero nolabait daude bai fundazioko presidentea edo zuzendaria eta eskolakoa ere bai. Orduan izango da 18, 17 eta 2. Eta bi horiek aukeratzeko prozesuan, nolabait pixkat esateko kontrol publikoa edo bermatzen dela batzorde ejekutiboa proposatzen du, ejekutibo hori konsultiboa da, baina proposamen hori batzorde ejekutiboarek egiten du eta batzorde exekutibo hortan udalak daukagu gehiengoa. Orduan, hori bai izan da Goierri mailan planteatu den proposamen bat, eta bai ekartzen da pixkat hori berrestea. Ez dakite dena batera bozkatzeko arazoik daukezuen, edo nahi badezue bozkak eta bizatitan ere egiteko aukera ongo litzateke, ikusten duzuen bezala. Baina, jakin bat badala erabaki horra, plenoak erabakitzen du estatutu aldaketa bai bez, besteak gehiago da plenoak bere iritzia edo azaltzea bat egiten dula, berresten dula aldaketa horrekin. Bai, esan dakoa, berez horretik esaldineala jartzen genuen, estatutuan aldaketa bai da, plenok bai edo ez onartu behar duen gauza eta horrek badauke bozka bat eta erabaki bat, bestea da estatutok
aldau gabe bere baitan da honetan aplikatuko dan zeo ze gaina uste uztaiako daola, ez? Horregatik presa hau hainiteko uztaieko batzarren fundazio konbertakon, baina, bueno, bozka hona baldin baduzu aparte dana batea, niretzat inportan bate bada bozkatzea eta bestea berrestea, baina, bueno, bozkaten bidezea dira zen baldin baduzu berrespen hori nire aldetik ez da garazik. Dana batea ondo ikustezue o puntu osoa. Nosotras no tenemos ningún inconveniente en que se haga todo junto, de hecho estamos de acuerdo con ambas propuestas que se presentan. Ondo adiretzuzue puntu osoan aldeko bozkak? Bale, aurre hau batez onartuta behatzen da. Urrengo punta paseako da, Ordiziako hiri mugikortasun jasangarraren plana behin betiko onartu. Bai, bueno, hemen informazio bat horretan lurralden azaldu zen, bide luzea eukidun tramitazio bat izan da pixkate tamalez, egia da hasierako onarpena eta erakustaldi publikoa, esan dezagun, nahiko lasai eta arazorik gabe juntzien, ez dalako egon ez alegaziorik edo ekarpenik edo iradokizunik, baina horregie da, bai planteatzen dola izapidetze edo tramitazioan, foru aldundiak derrigorrez txosten bat igorri behar dula, ez? Nolabait pixkat honestpena edo emateko Ordiziko edo zein Gipuzkoako herritako mugikortasun planak txertatzen diala edo bat egiten dutela Gipuzkoarako ezarrita dago mugikortasun planakin. Eta hor, egia da txosten horrek bai planteatu zitula, zuzenketa txiki bat planari berari ez, bai planteatzen zona zen nolabaiteko indikatzaile batzuk edo jaso bartziela jarraipena egiteko. Antza Gipuzkoako planak ere badauka zentzu hortan bere xedapenak eta baditu, hola jasota ditu, eta berez eskatzen zitzaigun gauza bakarra hori izan. Orduan hor, egia da, bueltaka pixkate bai ibili dela, bai talde teknikoa mugikortasun plana egintzuna, eta Aldundiaren artean pixkatorra adostasuna lortzeko nola eta non jaso, eta orduan esan behin betiko onartzen duen plan hau bere hortan dala hasierako izaeraz onartu gendunaren iguala, txertatu den gauza bakarra izan da, memorian atal txiki bat, nun jasotzen den ze indikatzaile izango dien jarraitu behar dienak, nolabaiteko jarraipena edo planaren ebaluazioa egiteko. Hori, esan bezala, ez da erakustaldi publikotik atera, Aldundiak derrigorrezko txosten hortan ezarritakoa izan da, eta horrekin ja, espedientea betiko genuke, eta behin betiko onarpenera ekartzen da. Bueno, nosotras en la aprobación inicial nos abstuvimos, no por una cuestión que tenga que ver con el fondo del plan, sino por una cuestión que iba más allá con cómo se había llevado los temas de participación de la Comisión de Sostenibilidad. Ahora nos encontramos ante la aprobación definitiva de este plan, pues entendemos que no se han presentado alegaciones, se han incorporado las observaciones que ha hecho Diputación, pues por lo tanto nosotras no tenemos ningún inconveniente en apoyar este plan y votaremos a favor. Lo único, también recibimos con alegría que pronto se va a volver a convocar la Comisión de Sostenibilidad que ha trabajado también arduamente para el desarrollo de este plan. Guk, behineko ningenun adostu, baiezkoa bozkatu genuen, eta guengo honetan noski baiezkoa bozkatuko dugu, behinbetikon. Lorrun, aldeko bozkak? Aurrea batez onartuta geratzen da. Urrengo puntua pasako gea, kreditu gehigarriaren onarpenaren berri ematea, atxiki zaizkizu deialdin kreditu gehigarri hori onartu duten 3 ebazpenak, zakit momentu badu zalantzaik edo estelari imilez pasana baldin maituzu edo teknikoki erantzuteko, eta ez baldin badu berri emate batanez urrengoa pasauko naiz, hemen kontu hartzailearen ingerak, bai ebazpen eta bai txostenak, deialdin txertatu die, eta larazi zaizkizuen, hemen ez baldin badu ezer urrengo puntu maiatzen zehar alkatetzako dekretuen berri ematea, hemen egorri zaizkizue danak, edo zein zalantza bialdu bestela, hemendik kanpore bai. Eta 10. puntu bada ekainako 28-erako adierazpen proposamena eta horren onarpena.
hemen informazio batzordean ere azaldu zitzaitzuen, pixkate zein dan planteatzen da adierazpena, egia da azkeneko urtetan bezala, adierazpen hau badatorrela pixkat ere berdindutik eta egiten den kontsentsuarik eta baten, urtero egia da, bai egiten dela nolabaiteko pixkat azpimarra, kolektiboaren barruan identitate guztik eta multzo guztik eta jende pertsona guztik beraien ezaugarrekin ez dituztela bizipen berdinak eta egoera berdina, eta zentzu hortan bai azpimarratzen da pertsona transak, intersexualak eta emakume lesbianak eta bisexualak batez ere jasaten duten oztopo gehiago, eta zentzu hortan baita intersekzionalitate ikuspegi batetik ere zeharkatzen gaituzten diskriminazio, bestelako diskriminazioak ere, izan jatorriak, izan arrazak, izan aporafobiak ere, etxerik ez izateagatik eta ezgaitasunak edo ezgaitasun psikikoak ere, bazterkeria hori biderkatu egiten dutela. Hori nahi azpimarratu nahi da aurtengo adierazpenean. Eta zentzu hortan ere azpimarratu egoera administratibo irregularretan dauden pertsona migratuak ere LGTBIQA+ kolektibokoak direnak, esan bezala, askoz ez arazo gehiago dituztela beraien egunerokotasuan izan etxe bizitza bat lortzeko edo osasun arreta lortzeko eta batez ere espazio seguruak bilatzeko. Orduan, beti bezala, inorrek ezkutatu beharko ez duen gizarte bat eraikitzea zaigala eta inork bere burua justifikatu edo beldurriz bizi behar gabeko gizarte bat. Zentzu hortan, nik uste ez dut adierazpen osoa irakurriko, baino Ordiziko udaletik adierazpenean bai berresten da pertsona guztiekin, baina batez ere zaurgarritasuna handineko egoeran bizi duten pertsona horiekin gure konpromisoa, eta aurten maiatzak 17an esan gendun, konpromiso zehatzak urtero batzuk hartu izan ditugu, baina aurten batez ere bi konpromiso hartzen ditugu, bat nolabait berria izango litzatekena eta bestea mantentzea. Lehenengoa bai izango da, dagoeneko 6 ziklo bete ditun udaberria traslatzen horrezea transformatzen zikloa mantenduta sustatzea, nun udaberri partean ekitaldi ezberdinen bitartez, batez ere azpimarratuta kulturan, liburuen aurkezpenean eta arte dramatiko edo dantza ikuskiztunen bidez, ikuspegi heteronormatibitatetik eta patriarkatun bazterretan galitzen den ikuspegi horiek ordizira ekarri eta errealitate horiek ikusarazteko konpromisoa mantenduko deula, baina bereziki 2026en konpromisoa hartzen dula bere garaian garatutako LGTBIQ+ diagnostiko hortatik abiatuta jauzi bat ematea eta ekintza plan bat garatzea, herri mailan ekintza ezberdinen bitartez, errealitate hori iraultzeko. Eta horiek bai die, orokorragoa izan daitekeen adierazpenen ordizirako espresuki hartzen ditugun konpromisoak. Bueno, el orgullo sigue siendo necesario porque sigue existiendo, ya lo ha dicho el alcalde, desigualdades, discriminaciones y discursos que cuestionan derechos ya conquistados. Frente a ello, nosotras defendemos una idea clara: derechos para todos, inclusión para todos, igualdad para todos. Y por supuesto, votaremos a favor porque creemos en una sociedad libre, una sociedad que pueda expresar lo que es sin esconderse y que pueda cualquier persona amar libremente a quien quiera. Bozkatzea pasako gara aldeko bozkak. Hau batez onartuta geratzen da puntu hau. 11. puntua pasako gara, Ordiziako EH Bildu eta EAJ taldeek proposatzen duten Foruren abolizioaren 150. urteurrena eta alkateen mugimenduaren 50. urteurrena dela eta Bergarako udalak onartutako mozioari atxikitzeko eskaera. Bai.
Bueno, informazio batzordean azaldu zen bezala, kasu honetan EAJaren eta Ordezko Bilduren eskutik eta elkarlanen datorren atxikimendu proposamena da hau. Aurten ospatzen den urte hurren berezi baten inguruan pixkat nolabaiteko gogorazpen bat egiteko eta atxikimendu bat azaltzeko. Duela 50 urte, etzan ez da ere kasualitatea izan, guain dela 50 urte, aurten onda 50 urte betetzen dian foruen abolizioa eman zalako, eta horrek nik uste gure herriaren historian bai eukizula garrantzi, ezinbesteko garrantzi bat, eta nik uste urte hurren hori, guain dela 50 urte, mende bat bete zan foruen aboliziotik, eta bai izan zan nolabaiteko akuilu bat, garai hartako hainbat alkate elkartzeko eta alkaten mugimendua bezala deitzen zaion hori martxan jartzeko. Oraindik ere frankismo amaieran eta transizio deitzen zaion horren atarin, Bergaran bildu ziren hainbat alkate eta bai izan zen mugarri bat guk uste dugu, Euskal Herrin bai nortasun nazionala, eskubide historikoak, tradizio demokratikoa eta autogobernurako nahia aldarrikatzeko. Efemeride hori pixkat aldarrikatuz, dela 50 urte alkate horiek egin zuten mugimenduarekin, oroitzapen horrekin, Bergarako udalak Bergaran gertatu zalako alkateen mugimendu horren memorian, bi efemeride horien garrantzi historiko, politiko eta instituzionala aitortzen du, eta hor bai planteatzen da, Lapurdi Nafarroa bera eta Zuberako Euskal Lurralde eskubide historikoen abolizioa Frantzian iraultzakin gertatu zen bezala, gurean, bai Nafarroa garaian Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 1876an gertatu zala, eta horrek bai ekarri zula eskubide historikoen eta burujabetza instituzionalaren galera bat, baina bai aldarrikatzen dugu eskubide horiek ez diela iraungi eta herri borondate demokratiko bidez ez diela deuseztatu. Berezko nortasuna Euskal Herriak berresten du, guk Europa mailan herri guztien artean badaukagula eta nazio izaera daukagula, ondare, gizarte eta kulturako ondare berezi baten gordailu geana, nahiz eta bi estatutan kokatuta egon eta 3 eremu juridiko politikotan. Guk urrats berriak egiteko aldarrikatzen da foru integrazioan da burujabetza osoan bidean urratsak egiten jarraitzea, eskubide historikoiek eta batez ere autogobernua eguneratzeako, beti egungo behar demokratiko, sozial eta instituzionalera egokituz, eta zentzu hortan bai aldarrikatzen da baita Euskal Herrian historian zehar udalerriek izan duten eginkizun erabakigarria, foru tradizioan, udal demokrazian, baina batez ere herri ordezkapenean. Eta baita ere deia egiten da, uztailaren 19an Bergaran antolatuko den, oroimen ekitaldi politiko instituzionalean parte hartzea, eta bukatzeko, eta horregatik dakarkigu gaur mozio hau Bergaran onartutako mozio bat izan zen, baina bai egiten dena da atxikitzeko deialdi bat, Gipuzkoako udalerriei, baina baita Euskal Herriko gainerako udalerriei, batzar nagusiei, legebiltzarrari eta baita Nafarroko parlamentuari, gu udalerri bezala hor gaude, eta horregatik dakarkigu, kasu honetan, EAJak eta guk Bildutik elkarrekin atxikitzeko proposamena. Bueno, desde nuestro grupo queremos fijar nuestra posición con claridad y desde una perspectiva constructiva. Para Elkarrekin Podemos, el autogobierno es un elemento central del desarrollo institucional de Euskadi, pero lo entendemos sobre todo como una herramienta al servicio de la ciudadanía vasca.
No lo concebimos como un fin en sí mismo, ni como un debate histórico o identitario, sino como un instrumento para reforzar derechos, fortalecer los servicios públicos y mejorar la vida del conjunto de la ciudadanía vasca. En este sentido, compartimos la importancia del papel de los municipios, que son una pieza clave en la cercanía institucional y en la vida cotidiana de la ciudadanía. Y también compartimos la necesidad de seguir profundizando en el autogobierno, desde una perspectiva abierta y orientada a responder a los retos actuales de la ciudadanía. Además, en este mismo marco, compartimos la importancia de seguir adaptando y actualizando nuestras instituciones para que respondan mejor a la realidad social, económica y democrática del presente. Dicho esto, creemos que la moción pone un peso importante en la lectura histórica y en las efemérides, lo que puede alejar el debate de las prioridades del presente. Para nosotras, el debate sobre el autogobierno en 2026 debe centrarse sobre todo en su utilidad actual, en cómo las instituciones pueden dar mejores respuestas a las necesidades reales de la ciudadanía vasca. Desde nuestra visión, el autogobierno tiene sentido cuando se orienta a reducir desigualdades, garantizar derechos y reforzar lo público para la ciudadanía vasca. Ese es nuestro enfoque, avanzar hacia un marco institucional que ponga en el centro la sanidad, la educación, la vivienda y la cohesión social. Por todo ello, nuestro voto será la abstención, no porque no compartamos elementos del debate, sino porque entendemos que el enfoque general de la moción no refleja plenamente la forma en la que concebimos el autogobierno al servicio de la ciudadanía. Para terminar, queremos hacer una reflexión. El derecho a decidir lo entendemos como un principio democrático que pertenece al conjunto de la ciudadanía vasca y que va más allá de lo institucional o lo identitario. También tiene que ver con la capacidad de la ciudadanía de influir en las decisiones que afectan a su vida diaria, especialmente en el ámbito local. En relación con el acto previsto en Vergara, entendemos su valor conmemorativo y su vinculación con la memoria histórica. Nos parece positivo que este tipo de iniciativas evolucionen hacia espacios cada vez más abiertos e integradores en los que estén representadas todas las sensibilidades políticas actuales de la ciudadanía y que ayuden a seguir construyendo puntos de encuentro desde la pluralidad. En definitiva, defendemos más autogobierno, sí, pero siempre con un objetivo claro, que sea útil, que refuerce los derechos de la ciudadanía vasca y que mejore la vida de la gente. Ese es el criterio que guía nuestra posición. Bale, bozkatzea pasako gardun aldeko bozkak, EAJ eta EH Bildun bozkak, kontrako bozkak, batez ulertze eta abstentzioak, bi abstentzio, bale, jasota. Onartuta geratzen da. Gaur udaltalde sozialistako zinegotzi Ana ez dau, erregistro bitartez eskatu zigun, nahiz eta diktaminatu genituen aurreko asteko batzorde informatiboetan, plenora ekartzeko 12. eta 14. puntuko moziok urrengo plenorako utziko jogune. Berez ere komisiotik pasako die, diktaminauko die, beak ala espreski eskatu du, ala onartu da, eta orduan 12. eta 14. puntu ez ditugu landuko plenontan, ez? Okerrez bano? Bale, hor naztene bien. Eta orduan 13. puntua pasako da zuzenen, bai? Ordizia orain aldugu Podemosen eskaera 2025ko ekitaldiko kexa eta iradokizunei buruz. Helarazi zitzaizuen idazkaritzatik indako txostena, reglamendu organikoak jasotzen zon arabera, 80. artikula esango nuke buruz, eta hor, txostenak alde batetik hasieran daukezati juridikoa zen arabera egiten deon, erantzuten zaiola aldugu taldeek indako eskaeratik, gogorarazpen hori gure erreglamendu organikoa jasotzen dola konpromiso hori, idazkaritza taldetik gainontzeko departamentukin bilduta kexa horien jarraipenen taula eta gobernu taldekin batea eratu deu. Orduan lehenengo da pikin bat azalpen juridikoa, lehenengo erantzkine da 2025. urten jasotako erregistratutako kexa guztien egoera, espediente zenbaki eman zaion, noiz izan duten sarrera edo noiz eman zaion sarrera erregistro bitartez, gai edo eskara ez zein izan dan arduradune izan dan persona edo saie, esango nuke orokorren personan izena dela, eta ze egoeratan daun momentu hontan.
Eta gube konpromiso hartu genuen idazkaritzetik eta beste saiekin eta gobernu taldeekin ala adostu da, ze jarraipen emango zaio. Lehenengo, naiz eta barne erreglamendu 2021koa da okerrez baldin manau, lehenengo aldiz iten nahi gatxosten hau, orduan guk aztertu genduna izan zen, ja dagoeneko gure munijez, espediente kudeatzeko daukun sisteman, kexa izeneko espediente bat sortuta badau lehendik, 2025ko kasiratetik erregistrau die, baina pikimat instrumentalizado jarraipena nola ingo dan. Kexa izeneko espediente baten sortu erregistratzen danen horietako bat, dagokion departamentu ies leitu despedientatu eta jakinarazi departamentu horri, eta adostuta da ere zuzendaritza batzordek hilero ingo diela. Zuzendaritza batzorde horietan biltzen gea, gobernu taldeko bozeramaile edo batzuz gain, sail bakoitzeko buru geanok, orduan horrera baki genuen jarraipen bat itea. Azkenak oso transversale delako kexak, egia departamentu batzuik gehiago eraiten dela bastatzui baino askotan eman behar den erantzuna komuna da, edo sail batzu baino gehiago ikutzen ditu kontratatzaile idazkaritza kontratazio zerbitzuk eta bar, eta hala erabaki dugu instrumentalizatzea eta ia aurrea ematen nahi gada honeko. Baina, bazpare bigarren eranskin bezala jarri iztugu, hemendik aurrea, edo ja nola hasian horiek kudeatzen. Hori nire aldetik ezakit, komentarioik badaun. Ez, nire aldetik bakarrik esan, hori egia da, oraintxe bertan, Munijesetik eskuarako transizioan gaude eta ikusi behar dugu erramita gehiago ematen ditu eskuak eta izuen unibertsoko aplikazio ezberdinek, gehi informatikariaren postuarekin ebai, begiratzen nahi gea jarraipen hau nola sistematizatu daiteken eta egin daiteken modu egokigo baten. Nik hemendik bakarrik, aipatu hemen taulau ikusten dezu eta bar, ez nuke utzi nahi pasatzen momentu hau, alde batetik ongitorri emateko baitan ere itzuleako gure artea, baina benetan azpimarratzeko kexa guzti hauen sistematizazioan eta jarraipenean bere lana izan gabe maitanek egindun lanaz, hemen erabiltzen nahi gehan taula hauek eta jarraipeneako dituen irizpide guzti hauek berak martxan jarri ditu bere kabuz. Askotan ikusita ere, agian hori egin bartzutenak, ardura zutenak etziala behar bezala egiten ari, eta nik bai azpimarratu nahiko nuke, gaur txosten hau baldin badago eta aurra hau baldin badago, naiz eta gauzak esan behar din bezala, bera egonez dan denbora hontan, bera ondan bezain ondo ez dan eraman, berari esker gaudela momentu hontan, puntu hontan, eta nik uste ezin dela momentua pasatzen utzi, eskerrak eman gabe, ze lan handia egin du jarraipen hau egin ahal izateko. Desde nuestra parte, reconocer el trabajo que habéis realizado todas Maitane y todo el grupo de gobierno, todos los departamentos, secretaría, todas y todas. Y como ha dicho el alcalde, darle la bienvenida a este informe. Esperamos tenerlo puntualmente cada año en este espacio. Y pues nada, ahora solo nos queda solicitar que se ponga a disposición de la ciudadanía a través de lo que establece también el RUM y que es publicarlo en la página web municipal. Y pues ya está, muchas gracias. Kontu emate bat zen ez orduan urrengo puntua pasagoa, esan bezala 14. puntua bertan bera gehatzen da, eta galde berregun aurreko puntua pasako geha, ordizia orain aldugu Podemosek aurkeztutako mozioa, ordiziako aniztasun mailaren sorrera buruz. No me voy a extender demasiado porque la moción es clara, pero sí me gustaría añadir una reflexión. Esta propuesta no nace de una forma aislada, se enmarca en una serie de iniciativas que nuestro grupo viene planteando en materia de convivencia, inclusión y gestión de la diversidad. Como sabe este Pleno, hemos propuesto la elaboración de un protocolo de actuación ante incidentes xenófobos y racistas y que actualmente se encuentra en proceso. También hemos defendido la necesidad de avanzar durante esta legislatura hacia un plan de convivencia, cohesión social y diversidad. Precisamente por eso entendemos que hace falta una herramienta estable que permita dar seguimiento a estas cuestiones, compartir diagnósticos, coordinar agentes, construir respuestas colectivas. Además, la realidad social
social del municipio está evolucionando. Estamos viendo cómo surgen nuevas asociaciones e iniciativas impulsadas por una ciudadanía diversa que quiere participar activamente en la vida de Ordizia. Creemos que esa realidad merece un espacio de encuentro, escucha y trabajo conjunto. Por eso pensamos que la mesa de diversidad puede ser una herramienta útil, no como un órgano más, sino como un instrumento al servicio de la convivencia y de una mejor gestión de la diversidad en nuestro municipio, y por eso esperamos contar con el apoyo de este pleno. Bai, bueno, gure aldetik barkatu. Bueno, bai, eskerrik asko proposamenagatik. Noski ados gaude hor proposatzen dien puntuekin, bai guri beti garrantzitsua iruditu zaigu eta zuk aipatu dezun bezala marko baten barrun txertatutako zerbait izan behar dola, eta orduan lanketa hau hasteko bai burutu behar dela aniztasun saiarekin batera, beraien bere kasu honetan kriterioa eta kontu neukita, eta gero oso presente euki behar deula azkenen olako parte hartze espaziok oso tresna potentek eta erabilgarrik eta garrantzitsuk diela, baino momentu askotan horrelako foro ezberdinek sortzen diela, momentu konkretu batzutan inkluso duplikatu egiten diela, bai gaiek eta baita bertara gonbidatzen ditugun eragilek ere, eta kontu zibili behar dela eragile hauek beraien borondate on guztikin eta beraien denbora eskaintzen parte hartzen dutelako, eta batetik hori diseinatzeko garaien oso kontu euki behar genukela zerreta nola, eta bestetik olako konpromiso hartzen dienen garrantzitsua dela sortu ditugunok ere bertan parte hartzea. Guk ere alde bozkatuko dugu, ondo ikusten dugu, baina egia esan, gero nola sortu maile eta hori dana adostu barra aukeu, dana, eta nik erabat ados Ainuak esan duenakin, hemen esperientzia badauzkeu zenbat mai sortu dien gauzanak, eta azkenen, duplikatzea ezin da, eta zer herritarrak nekatu ditugulako. Estamos de acuerdo tanto con lo que ha manifestado PNV como el grupo de gobierno. Por eso mismo la propuesta de acuerdo es que el Ayuntamiento de Ordizia inicie los trabajos para la creación de una mesa de diversidad como un espacio de participación, de diálogo, de trabajo conjunto en materia de diversidad, convivencia e inclusión. O sea, no estamos proponiendo nada cerrado, es algo que tendremos que trabajarlo, como decís, teniendo en cuenta los criterios técnicos también. Bozkatzea pasakoa? Mozioaren aldeko bozka? Bale, hau batez onartuta geratzen da. Eta Ainok galdera erregui baldin badauke? Bai, guk aipatu nahi genduke edo galdea erregua igual ere ez da, baina, erdibideko zez. Ikusi dugu prentxan atera dela Ordiziako udala kezkatuta dagoela San Jose residentziako egoerarekin, oaintxe bertan beran egon gea gutako gehienak. Hori prentxan deuen konkretuki Diario Baskon. Osoko bilkura aprobetxatu nahi gendun, esateko titularra oso zuzena dela, baina gure ustez, argazkia ez datorrela bat titularrarekin, hau da, iritzi horrekin bat gatoz, evidentemente, Ordiziako udala eratzen dugun talde politiko guztiak, edo behintzat gu, horri esaten denarekin. Baina, horritz egiten duena, gobernu taldea soilik izan da behintzat argazkian ikusten dena, hau da Bildu, eta iruditzen zaigu, San Joseko egoera lotxagarri honen aurrean, indar gehiago egingo genukela laurok, bueno, ez da baina laurok, indarrak batuz. Ordizia orain Elkarrekin Podemosetik, artikuluan udal gobernuak esaten dituen hitzetara atxikitu nahi gehala adierazi nahi dugu pleno honetan eta konstantzia utzi, eta are gehiago. Argi geratzen da diputazioa ez dela gai edo ez duela gai izan nahi, zerbitzu publiko bikain bat emateko, nahiago du enpresa pribatuei dirua oparitu erresidentzian dauden langile eta pertsonak ez 3., 10. maila batean utziz,
Eta ez badira gai edo ez badute nahi gestio duin eta kalitatezko bat egiteko, edo gutxienez privatizatu nahi badute lizitazioan pleguetan puntuaketaren pisuak zer premiatzen duen ondo finkatzeko, fundamentua izateko, San Jose Ordiziako udaletik gestionatzen uztea eskatzen dugu berriz ere, aipatzen dugu behintzat hemen. Ze argi daukagu, legeak seguru albidetuko duela nolabait, metodo bat bilatuz administrazioen arteko hitzarmenak, kudeaketa gomendioa, eskumena eskuordetzea, dena delakoa. Aukera juridikoak beti daude, beti topatu daitezke. 3 langile kaleratu dituzte, 3. Eta gehiago kaleratzeko asmoa erakutsi dute enpresatik. Nor botako duten ere esan diete, zu, eta zu. Egoera oso larria da. Beraz, aprobetxatu nahi genuen grabatzen dela hau, zuek artikuluan esandako hitzetara atxikitzeko eta egoera benetan salatzeko eta hor lanean dauden eta erabiltzaileak diren guzti horiei indarra eta apoioa eta behar den guztia eskaintzeko. Eskerrik asko. Beste galde erregurik? Sí, a ver, antes de terminar, a mí sí me gustaría a través de este espacio enviar un mensaje de solidaridad y cariño al pueblo venezolano con toda esta situación tan terrible que está pasando, un recuerdo especial y muy cercano para las vecinas y vecinos venezolanos y venezolanas que viven en Ordizia, que seguramente estén al pendiente de todas las noticias y de todo lo que esté pasando con sus familias, amistades y demás en Venezuela. Eso quería decir. Y luego también quiero valorar de manera positiva que se hayan adjuntado a los documentos que pasan hoy por este pleno los reparos de intervención que pues tenían pendiente pasar por este pleno. Quizá hubiese sido recomendable que en ruegos también se hubiese establecido, ¿no? Se adjuntan los reparos para que sepamos por qué estaban incluidos en esa convocatoria. Nosotras sí lo sabíamos porque es una solicitud nuestra, igual PNV también porque ha venido a las comisiones informativas, pero quizá la ciudadanía que tiene acceso a este orden del día porque este espacio es público, pues no, solo se encuentra con los documentos que están anizados. Eso, nada más. Gracias. Gure aldetik, bat egiten dugula Venezuela jatorria herriarekin, baina batez ere bertan familiak eta lagunak utzita Ordizira etorri diren ordiziar horiekin guztiekin. Eta aurretik esaten zen duen horri lotuta deialdia aldatu beharra daukagu, ze badakizue anak aurkeztutako mozio horiek deialdian agertzen diela, baina bertan bera gelditu de, orduan ez daukeu inungo eragozpenik deialdiaren zuzenketa hortan, ingerei dagokien puntu hortan gehitzeko, azkeneko hilabeteko ingera hori ez gain, aurretik igorri etzien txosten horiek txertatzen diela, bakarrik zentzu hortan, hori gure aldetik esan, hori kontu hartzailetzatik modu automatikoan egiten den zerbait dela, eta kontu hartzaileakola ondo iritzita ikusi du benetan etziela igorri plenora eta igorri bartzela, orduan sartuko dugu esaldi hori, eta geldituko den gai ordena, zesan gai ordena hau ere ez dago ondo, norbaitek ikusten badu hor alderdi sozialistak sartutako mozioak daudela, orduan txukundu barra daukagu eta ez da ezer kostatzen aipamen hori sartzea. Guk ere bat egiten dugu, esan dezuna, Venezuelako emendaren herritarrekin, baina aldi beren baita egiten dugu bat ordiziarrak daren, Venezuelan daren ordiziarrekin. Zatio, nik behintzat bat badakit ordiziar bat handagoela. Eta hoikin ezakit ondo nola dagoen, baina familik idatzi esan ditelako, eta horratio. Bidirekziona. Bale, besteik ez bada hemen utziko du. Eskerrik asko. Garazi, eskerrik asko. Zen zorratzen,